Txikita, etxearen zoriona dio Euskal Hegan Zaharrak. Hauxe da gure egunko mintzagai, etxea, Euskal etxeak zeren eta probintzi bakoitzak baitu bere arkitektura propio. Hemen gaude Saran, lehenbiziko etxea bisitatuko duguna Ortilopitz deitzen da, gure lehen gomitaren amatxi bertan bizi zen Bordari Zerali. Goatzen ba, Ortilopitz etxearen deskubritzera. Yep, Eliez, egunon. Egunon, ongi etorri. Miresker, Eliez, ze etxe edera. Noske, amazazpigaren mendekoa Ortilopitz deitzen dena. Berean atxikia, zer gaitik hautu hori? Baz, orduan, amazazpigaren muntatu zutelaik bezal-bezala dago. Bon, zeintzat, zen ez da bon, hemengo eskualdunek izan dezaten Lapurdiko etxearen errestu bat, eta kanpotarrak ere ezagutzeko zert nolako etxeak gintuen hemen Lapurdiko ontasunetan amazazpigarren mendean. Beraz, lekukoa dugu etxea, eta zinez, hor, konprenitzen dugu Euskal etxean eta batez ere Lapurdiko etxean orientazioa biziki importantea behita. Bai, importantea, zenez, bon, etxain zinak izaten ziren gehienetan eki alderat alde, montatuak. Ola etxe gibeleko aldea mende baldean izaten zen, zenez, mende baldetik heldu zaiku denbora txaha. Enbata, izea, dana, euria. Euria, eta gero ere ez ginoen behine, ez zuten behine etxe bat montatzen kasko baten gainean, aizearen gatik, eta ez bereko aldetan ere, uraren gatik, eta gauzak etxe bat muntatu behin lehenago pentsatzen zituzten. Hau da, bai, bai. Eta hor zinez, bada iturria, nun latxagia, baden ere, hor ikusten da ere zinez proporzionatua dela etxea. Horekatua, neurikoa. Neurria ere kasu egiten zioten, unen etxe haintzin unen zabaltasunak egiten ditu 12 metra largo. Eta gero luzetasunean ditu 18 metra. Ah, bai, bai. Orduan, familiak kabitzen alziren. Familiak eta, bon, eta artaldeak eta denak etxe barnean egoten ziren, bai. Bai, segur. Eta hor, beraz, ikusten da ere bai, teilatua, teila azpia ere bai, zizelkatua dela, zera, obra bat da. Ba, obra eta gauza ederrak maite zituzen egitea, eta jakimerda ere, hemen, bon, Saran eta, bon, bertzelekuetan ere, itxasuntziak egiten itzen ziren sarpanterak, itzen ziren ere guen etxeak muntatzen. Eta horako gauza launduak eta balkoia bezala. Balkoia ere, siriak, launduak dire, lanekatuak dire, Elizako galeriak bezala. Ba, orduan txartuko gira. Guazen Ortilopitze barren rat. Eliez, jakin nahi nuke, beraz, nun aurkitzen garen hemen sukaldea eta lehen soilaruan, lehen estaian? Ba, lehen estaian, zinez eta bereko aldean zalitegiak ditugu. Eta behaz, hola, artaldearen berotasuna ere upatzen zen, eta artaldea ere zaintzen altzen sukaldetik, haitzen ziren gauza frango. Aipatzen baituzu hori, beti dut gogoan, zer gaitik Euskal Herrian, kasu gehienetan, etxeak frango handiak diren. Gu libertate osoan biziginen, hemen lana egiten marimazinuen eta dirua irabazten marimazinuen, zuretzat eta egiaentzat izaten zen. Etzen, ez dakit nongo kondeari edo senyorari pagatzen impuestorik hemen, behaz, hemen eskualeriko eta lapurtarrek etxe handiak egiten zituzen, zen ez da dirua bazuten. Eta hemen, Saran, baziren ere, arrantzaleak eta balea izatan ibilitakoak, eta makaiu arrantzaleak ala irraiten da ere. Gu hemen, Saran, Doni Baden Lohitzunetik 11 kilometrotan gira bakarrik, behaz, ahontur bil.
eta gero ere ez da antzi behar, muga dugula hemen. Egia. Eta gauaz ere atzen ginen batzuetan lanean, gauiko laneakin. Baxena farran ere eta Xuberun badira toki berdinak. Hau ari bat eta hiru provintzen artean arkitekturan hotz. Eta hemen beraz egiten zen. Hemen beraz Baxera garbitzeko ahia erraten zaio lekua, eta hemen bere burua garbitzekoa dutxa. Ah, bai, eta dutxa ere sukaldean. Ahia, eta dutxa hemen sukaldean izaten zuten. Zen ez da, supazterra hor dugu, ura hor berotu, eta ben burua hemen garbitzen zuten. Supaztera aipatu baituzu, hor zinez ikusten da honen importantzia supaztera eta labea beraz. Eskualerritik kanpo nobleziak zuen bakarrik deretxo izatea ogi labea, eta impostoak ere pagazten zituzten jende normalari ben ogia erretzeko. Baina hemen impostorek ez ginoen alde horretak ere, behaz etxe bakotxak bere ogi labea izaten zuen etxean. Haunitz gauza janeko aipatu ditugu, baina baita ere izena zer den, zer eranei duen, ostilupitzek jakin nahi nuke. Etxa egiten zuten lekuko izena hartzen zuen etxak, Usaian, behaz da ostilupitz heldu dago, hortz lapitz izinetik, eta behaz demoraetan, etxe etan biziziren jendeak hartzen zuten etxaren izena. Behaz horrentzat ostilupitz tarrak. Izaten ziren, gaurko egunan ere, guen tartean eskuarat mintzatzen gaileik, ez dugu guen izena ibiltzen, ibiltzen dugu Usaian, guen sort etxearen izena. Etxak hartzen du gaina beraz? Ba, etxe batekoak gira eta nahi edo ez etxe hartakoak egonen gira. Ba, dirudi, etxea dela zuen jabea eta ez alderantzez, ordean? Ba, gu gira etxeainak ez dago etxea guena. Hoi da guen eskualdunak olakoa gira. Nahi edo ez, olakoa gira. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Ikusi zaitut gainetik eta jadanik gure aiduru hemen beraz. Lehenik eta behin, nola deitzen da etxea? Joan Gidu izena, betidaniko izena du, eta jola zuen izena atxibotan ere, eta nik hartu dualaik ere beti Joan Gida. Eta uste dut beraz, Orpostan jaunak dakila zer egan nahi duen, justu bai gira Kompostelerako bidean, Oreagarako bidean. Joan, joaiten gira, joaitia, eta Joan Gia da nunti joaiten den horapait. Odean, pasatzen gira hemendik, pixkat gisortara. Eta gu gelituko gira pixka bat, zuri esker. Ongi etorri. Mil esker etxe honen atarian hasteko. Ortilopitzen aizpada nolabait, Joangi, 16. mendeko etxea, etxaldea. Baina zertan diferente, ote da, zeren eta hau Nafarrako etxe bat, baita. Ba, dena den lehenbiziko gauza harri hainitz gehiago, eta ez dugu zureriarik ageri, eta gero guk duguna hemen Baxena Farrontan, da harri gorria deitzen dena, eta zon ate hau adibidez da bi koloretakoa, hori ere pixkat hemen hainitz zahar etxetan atxemaiten den bi kolore horiek. Ba. Ez da Lapurdiko etxe bat, lorioa ez da Lapurdin bezala? Ez dugu loriorik, baina pixkat gauza bertzia bat dugu, eta hori ere pasaia bat da, kanpotik sabairat edo barrokirat pasatzeko. Hemen bizi ziren beste hainitz etxetan bezala, xarrak, gazteak, haurrak, zoinbait donado ere agian, eta gero mutilak ere baziren. Etxe hau?
zure familiakoa da. Ba, ene familiakoa da, hementik ateratzen gira, eta ene aitatxiden aita hemen guazen, ba, hemen sortua. Proposatzen dut orain ikus dezagun garaian zer zen euskal zuzen bidea. Hots, bazen etxe haien, ondare haien transmititzeko lege berezi batzu euskaldunenak ikus dezagun beraz nola zen hori guztia. Nola hautatzen ote zen etxean egon behartzena? Premia ote zen edo... Lehen gozaiak, erreboluzioaren aitzinekoak, zien zaharrena hartzia. Mutikoa zen gelditzen, ala ez zuen importantziaik, mutikoa ala neskato izan? Ez zuen importantziaik. Ahalaz premia, ahalaz premia. Eta mutiko neskato nola gertatzen zen. Notario gisa batzuetan legia pixka bat bihurrikatu ote duzu, hemengo ohiduren gatik ala ez? Legia lege da, eta notari batek ez da zu sekulan errain. Legia ingiletik pasatzen dela. Bo, halare erran behar da, hemengo usaiak ez zirenian beti aurrein zen legia ekilan, Bietai bat behar zelaik hautatu, biztan da, usaiak hautatzen ginitin, eta legiek ilan atxemaiten alginin, ez dut erten kontrabandako itzuli bat, baina legian berian batuzu frango manera, ordean beti usaila lehenik, etxian abantaila lehenik, beti. Eta pentsatzen dut, denek alaiten zutela, berzik ere alaiten zutela, eta pentsatzen dut, orai ere alaiten dutela. Batut uste, oantxe ikusi dugun artxiboak unkitzen zaituela peio zenen eta aitatxitzena mintzo baita eta ze ongi hain zuzen ere euskaletxeaz eta zuzen bideaz. Eta hemen gaude beraz, gorriti deitu etxe honen hain zinean biziki adiazgarria den etxe bat. Badut emozioa egia aitatxiren ondotik pasatzea. Justuki aitatxi Jean Etxeberri Antxart daitzen baitzen hain txartia etxekoa eta nire izena hain txartiatik heldu zaut ere. Orduan, lotura hori egitea justu gorritiaren aintzinean ere aski adierazgarria da. Etxe hori, bat justuki bere ateburuaren mezuan adierazten den bezala, erakusten baitu justuki euskal zuzenbide pribatuaren zati importanteenetarik bat. Esplikatzen baitu etxe hori eraiki zela 17. mendean Ameriketatik heldu sosarekin, eta eraiki ondotik ezingo dela saldu. Eta orduan hori aski importantia zen Euskal Herrian, justuki erakusten baitu frantsesez deitzen den lan disponibilite de biens à vitain, orduan hitz barbaro horiek erran nahi dute sinpleki, herri batean etxe bat ezin dela saldu. Arbasoen gandik heldu den etxea ezin dela saldu. Eta saldurik ere, beraz lege hori hausten balitz edo salbu espen bat zuen medioz saldu behar izan balitz, bada beste neurri bat ere, euskal zuzenbidean, permititzen duena aharra erostea, hori deitzen da le retrait lignage, existitzen zen hori Pirinioetako beste soko batzuetan, baina Euskal Herrian.
Baionako arkitektura, Donibane Garaziko arkitektura, edo Maule Gaineko arkitektura, horre, hiri arkitekturak dira. Ez da berdin eraikitzen hor, Dona Martirin edo Eletan bezala. Orduan, diferenteki eraikitzen zen, arkitektu leinuen arabera ere, arkitektu familia ezberdin batzu baitziren, adibidez amiku zen, eta beste batzu hemen Ainhoa edo Saran, etxeak diferenteak ziren, baina denak euskal etxeak dira. Eta horrek egiten du nunbait herri honen berezitasuna, edertasuna, eta erronka bat inposatzen dauku nunbait, etorkizunari begira, edertasun hori eta sorkuntza gaitasun hori atxikitzia. Eta aipatzen duzun berrikuntza, izanen da present beraz Lauburu kolektiboak eta zuen esku 2020 urtean ateratzen den etxea berrian? Lauburu elkarteak idatzi zuen etxea liburu emblematiko hori duela 40 urte, eta urtean liburu berri bat idatzi nahi izan dute, justuki beti logika hori buruan atxikiz, ondarean oinarrituz, iraganean oinarrituz, eraikitzen dela etorkizuna. Baina ez iraganean egonez nostalgiarekin, ez. Eta gaurko beharrei erantzunez. Euskal Herria bilakatu da Euskal Hiria, badakigu jende, gero eta jende gehiago bizi dela hirian, eta orduan hiriko jendeentzat bizi behar da. Lurra eta eraiki behar da. Lurra eskas da, orduan eraiki behar da kolektiboki, orain imubleak eraiki behar dira, baina nolako imubleak, hori pasionantea da. Orduan Lauburu elkarteak nahi izan ditu justuki olako pista batzu eskaini justuki gogoetarako. Beraz, korridor hemukait, hiru gamara ditugu. Nagusi zaren gamara, limixikoa. Bigarrena nagusi gazten gamara. Eta azkena urren gamara. Eta horra ikusten da, sehaska. Horra, sehaska. Gamaratan zen kutsa eta ogea. Eta muble gehiago dorik, duen gamaretan eskualekian etzen izaten. Mixe hauk eta estofa guzi hauk ziren linoz eginak, zen ez da etxe bakotsak bere lino xoko bat ere egiten zuten linoa, eta gero behaz lino hura ari muntatzen zuten. Hau, sukaldea beraz, edo sukaldeak. Eta bide batez, hauek dira eta hau batez ere, aipatu didazun... Ostion, aipatu dauzut zurginen lana eta erranez hemengo etxe zaharrak, 18. mende arte, zirela zurgin etxeak. Eta dira gero izango argin etxeak. Eta hemen, adibidez, ikusten da pitrail lodi hau, eta olakoak badira teilaturaino murru guzitan. Maizturiak, ditzen ziren, maestroak zirelakotz, maizuak, hause. Bertze parte hartarat. Egin dezagun. Jean, beraz, hemen sukalde batean gira eta zer zen hori, nola irabiltzen zen? Hau, gu deizen dugu surruta, hemen egiten ziren baserak. Eta orduan maiz beti bazen olako ermailu bat bezala, hor atxikitzen ziren untziak urarekin, eta gero basera egiten zen untan. Etxe hau eraberritu zenuenean, nahi zenuen zerbait egin, zinez espiritua atxiki, etxearena, baina egokitu, zera, 21. mendeari begira. Etxe zaharra zen, zahartua eta erreberritu beharra zen, behar zen zerbait egin edo bestena zeroriko zen. Baina arkitektoaren laguntzarekin erreberritu dut eta enetako helburua da etxe hau bizi zen lehenago, gaurra ginelarik baziren hemen gauzainitz, eta orain ere, erreberritu dut etxe bat guaiko
errestasunekin. Eta hor ikusten da, zure nahikunde bat, hots ezkontzea, ustartzea, lehen oai eta beti, kantuan bezalaxe, bihar ere bai nola bai, hor ezkontzen bai dituzu, oaiko artea eta lehenengo tresnak. Ba, piskat hori da etxe untako elburutai bat, etxe hau reberiturik, posten naiz eta nahi ditut errezibitu hemen artista batzu, eta orduan ala nola guai zonbait egunez, eta demora ondiz ere, izango dira, eta hau adibidez Gregori Kukel, hunek, egin ditu margoak, hemen egonik zonbait egun, baita ere untzi batzu. Etxe bat da, bizi den bi etxe bat. Hemen noski logela bat, eta aipatzen dituztan beste altxor batzu. Ze, txokolateroak ziren zure familian? Ba, baziren basetitar hainitz, aberekin, baina ere baziren txokolete egileak, eta hau zen Arnegin berian. Arnegin. Eta odon polit etxea zen, eta hor egiten zen txokolatea, ene aitatxiren arreba zen azken egilea, txokolate egilea. Eta familian ere bai, beste artista batzu, hemen ikusten da. Hori lehenago orainoz, horiek emeritzi garen mendekoak dira, lehenbiziko argazkilaria Garazin Ergi argazkilaria zen, eta hok oialok baditut bi, ergiren gure etxean ziren oroitzapen batzu dira, margo oial batzu margoturik, eta horren aintzinean gugrin giren bezala egiten ziren argazkiak, oial horien aintzinean. Eta egilea, paristara, Lebrun. Bai, hau, beraz, Elies zalditegia zena? Ba, etxeko zalditegiak, beraz, hemen izaten gintuen manduak. Gero, bi zaldi eta bi behi, behiak esne pixkat izateko, eta bi idi lujeko lanak egiteko. Horregaitik, hor dugu ustagia. Ba, hau, behien ustagiak, eta berzaldean idien ustagiak, beraz, hor duko ustagiak. Badako zatxo bat ere, aipatu nahi nukena, eta hau da, sartzean, hor, bohta gainean, bada lore bitxi bat. Iduzki lorea, ez sorte txaha etxeat sartzeko, baz hola, kanpoan egoten zen sorte txaha, eta etxe gehienetan izaten zen iduzki lore bat, etxe sartzean. Hemen aldiz ere badaia koloreak, bizi-biziak, ederrak, zure sedea baita ere, artista garaikide baten obren erakustea, eta hemen Akala, artista importante bat. Ba, orduan Xarako eta bai Zuaideko eta bai inguruko eskualdun hainitz, egaten ziren balerareren izidat, gaurko Quebec kostaldetat, eta aheman onak gintuen guk eskualdunak ango indioekin. Ba, behaz, Michel Akalak historioek behitz tintatzen ditu, eta behaz hauten ikusten dide urhon indioak, eta bai ere aheman onak izaten gintuen, mikmak indioekin. Zenez da gu eskualdunak gaten ginen Ameriketarat, ez ekin luja lapurtzeko, baina ekin lanian haitzeko. Guk komertsua egitekoz eskualegitik atatzen ginen. Ba, mil esker benetan, Elies, eskertzen ditut ere gure bertze mintzakide guztiak, ala nola Jean Hilar eta Peio Etxiberria intzart. Hemen, beraz, arte garaikideak bere toki hartzen du, etxe zar batean, 17. mendeko etxe batean, ederra da nire iritziz, ba, ustartzea lehen eta orai eta
geroa. Gero hontan ere, espero dut berriz ere bat eginen dugula, beste txirita batentzat. Anartean, ongi bizi, izan untza, adio.